Haupa, galdakao, bitu hemen gaude Valentzian. Egia esan, dana zatzekin da dago, dana apurtuta, eta, bueno, guk egin esan dugun egin dugu. Ontxe, boskaltzeko ordua aldu zaigu, edonork eskaintzen digu janaria, badaukagu edatekoa eta jatekoa non nahi, denok eskaintzen duten daukaten guztia, fruta eta mandarinak edo, bueno, daukatena. Eta, guk gaur gure lau eguneko txanda bukatu dugu, eta etorreko zaigu releboa gaur arratsaldean, Galdakao Labutxutzeko. Bueno, ekipo, eskerrik asko bilatutako animoengatik, eta ikusiko gara. Apo, Sansolo, Valentziatik heldu barri eta, bueno, gaur lanera etorri behar izan dut, toketan jatan, eta, bueno, azkenean voluntario modura joan ginenez, hau da dagoena. Valentzian ikusi genduna, kaos total bat, gerra eremu bat, eta gizarte bat, eta herritarrak asko sufritu daurien leku bat izan da, eta, bueno, ohitutaz gauza batera, eta gainera ez dira gauzak oso ondo antolatu, eta politikoki ikusi dira ez dagoela gauzak oso argi, baina, bueno, hor egon gara, eta ia barriro behar baituzten, barriro bueltoko gara, eta zeuzen lagundu behar alba dugu, barriro ingo dugu. Esalkada badan hori